Eskaera bat egingo diot bilduko bozeramaileari. Eta eskatuko diot mesedez koherentziaz jokatzea, eta beti dena euskaraz egin behar bada, beti dena euskaraz egitea. Lan guztiak euskaraz aztertzea, prentsan argitaratzen duzuen guztia euskaraz argitaratzea, ez argitaratzea inoiz ez diario baskon eta ez beste batean gazteleraz testurik, eta ez argitaratzea ere zuen aldizkarian egiten duzuen bezala, interesatzen zizuena gazteleraz. Guk pleno batean eta edozein lekutan hitz egiten dugu askatasun guztiarekin nahi dugun erabiltzen dugun nahi dugun hizkuntza ofiziala. Dakizuen bezala udaletxe honetan euskeraz lan egiten da, eta euskeraz lan egiten dugu, baina ez dut inun ikusi, eta nik behintzat ez dut inoiz eta inun sinatu gaztelera debekatuta dagoenik. Euskeraz hitz egiten dudan bezala gazteleraz hitz egiten dut. Biak hizkuntza ofizialak dira, eta biak erabiltzeko aukera eta askatasun osoa daukagu. Orduan, zuek hain koherenteak bazarete, mesedez, zuen argitarapen guztiak euskeraz egin.